beste zerbaiterako erabili, bale, gauza bat. Eta begira, pasako dizkizuet gauza hauek, pasatzen ikusteko. Ditu zen, zilarrezko papera, jogurkotea. Osondo? Osondo. Ba, bale? A ber, zuetako bakoitza, bai, egin. Pasale egiten honen etorko jo den, emaus buruz, zer den emaus adibidez. Ondo, hori hemen ez da, ez da, emausen bestelako... Bueno, obra izan daitezke, baina obra bat zer den ere, ez da, ekonomikoki gaizki dagoen pertsona bat, kale egoeran egon daitezke, egia da. Paroan dagoen pertsona bat obra bat da, gaur egun